Zigor Andino eta Idoia Lazpita. Kaixo. Egunon. Arrasateko eta Oñatiko udaltzainburuak urren ez urren Arrasateko datuetatik ekingo diogu Zigor. Kasu horretan, emandako datuen arabera, 2023tik 24 bitartean, arau-hauste presentzialek, hau da, ziberdelinkuentziarekin zerikusi ez dutenek 160ko igoera izan zuten, eta arau-hauste penalek, hau da, arau-hausteek orokorrean 140koa. Igoera deigarria da. Lehen baino zerbitzu gehiago eskaintzen duzue orain, bitarteko gehiago dituzue, metodologia aldatu da, zer dago igoera horren atzean? Zenbait faktore daude, faktore ezberdinak. Alde batetik badauzkagu metodologia berria zenbatzeko orduan, programa berriarekin hasi ginen eta ez du esan nahi aurrekoak ez zigula argazki zehatz bat ematen, baina oraingokoak zehaztasun handiago ematen dizkigu gure datuak. Nolabaiteko analogia egiteko, ez da berdina 2 megapixeleko argazki bat eduki edo 64koa, ez? Eta horren arabera aldea egon da. Bestetik ere guk nabaritzen dugu jendearen konfidantza izan dugula, guregana etorri dienak eta salaketa jarri dituztenak handiagoak izan diela, eta horrek azkenean eragiten dugu zifra beltza ditzen dena, hau da, ez ezagunak dien delituak eta, ez ezagunak dien delituak, horiek argitaratu egiten die, eta horiek agertzen die gure estadistiketan. Eta horretaz aparte, estadistiketan berdinetan ere agerira atxilotu eta ikertu kopurua ere handitu indala. Hau da, gure lana era egokiagoan edo behintzat efikazago batean ari garela egiten, ez? Horiek die datuak orokorrean. Idoia, Oñatiko kasuan ze datu dituzu, eh? 2023an jaso genituen Oñatiko udaltzaingoan 163 salaketa. Horietatik 167,3 izan ziren informatikakin zerikusia zaukien salaketak. Hau da, bizun, ero WhatsApp, ero iruzurran bidez, ero txartelen bidez diru lapurketak. Gainontzekoak izan ziren, lapurketa txikiak, kaltiak eta olako delituak. 2024an berriz, eduki genitun, jaso genitun, 136 salaketa. Eta horietatik 188,8 izan ziren bebaita informatikakin zerikusia zukuten salaketak. Ziberdelinkuentziakin ero lotutakoak. Gero guk beste gauzatxo bat argitziarren, gure delitu mota oso desberdina dira, ez? Baina gehienak dira ziberdelinkuentziakin zerikusia daukienak. Gainontzekuak di oso delitu ez die bate larriak, ez? Die kaltiak, jabegoan, die lapurketa txikitsuak, orduan horreik, datu biak elkartzen baditugu, zeintzu die gure datu objektiboak oso txikitsua diela, eta ze motatako delituak dian ez diela batere larrixak, Oñati ematen dau inguruko herrixekin eta konparauta, askoz be lasaixa dala, herrixa bera eta delinkuentzia oso gutxitsua dala. Aipatu ditugu orain arte udaltzaingoetako datuak, baina badaude ertzaintzaren datuak ere. Kasu horretan, arau-hauste orokorren datuetatik abiatuta, ikus daiteke 1000 biztanleko intzidentzia tasa 144koa dela Gipuzkoan, 134koa Arrasaten eta 113koa Oñatin. Eta pixka bat 2023-2024 epealdi horretan izandako bilakaerari erreparatuz gero, Arrasaten mantendu eginda eta Oñatiko kasuan behera egindu. Ze irakurketa egiten duzue? Batetik, igual pedagogia apurtxo bat egin behar da. Gure datuak oso txikiak dira estadistika oso handiekin konparatuta. Esan nahi dut, errepidean hildako bat edukitzea edo bi hildako edukitzea, urte sasoi berdinean 100 igotzen ditu nolabaiteko estadistika horiek, eta horri ere erreparatu egin behar diogu denok. Urte batean 113an daukozun hau, igual urrengo urtean, kasu bakar bat gehiago edukitzeagatik 160ra igotzen zaizulako. Hori batetik. Bigarrenik, batetik badauzkagu erroldatutako biztanlegoa oso ezberdina da, bi herrien kasuan. Bigarrenik, orografia edo azpiegiturak ere bere zer esana daukie,
Guk hemen autopistaren irteera bat daukagu, 3 ordu laurdenetan jarri zaitezke bai iparraldean, bai Burgos aldean, bai Bizkaian, Bilbon, Iaia, Kantabrian eta Iruñara junt zaitezke. Eta bestetik, guzti horretaz aparte, guk baditugu 22.000 biztanle dauzkagu erroldatutak, baina 110.000 desplazamentu ditugu egunean. Horrek esan nahi dau, Arrasatera datorren jendea ugari dala. Hospitala daukagu, unibertsitatea daukagu, enpresa handien zentralak hemen ditugu. Orduan, horrek ere bere eragina dauko azkenean ematen dien datu guzti hauetan, ez? Bai. Hombre, nik uste dut Oñatin kasuan adibidez, guk gure kokapen geografikoak asko laguntzen digu. Asko laguntzen digu. Ze azkenean pentsau, Oñatira sartzeko eta Oñatitik irtetzeko 2 sarbide bakarrik dauzkagu. Orduan, sarbide guzti bi horreik kontrolatzen baditugu, gaizkileak nolabait esateko barruan harrapatzen ditugu. Orduan, asko laguntzen dago alde horretatik sarbide bi horreik eukitzia. Eta hori kontutan eukita, gu 2024an, Ertzaintzarekin batera, planteatu genuen sarbide bi horreik kontrolatzia. Eta ipini genitun kontrolak. Eta orduan, barrura sartzen zienak, ero Oñatitik irtetzen zienak, nolabait ikusten zuten kontrolatuta zauziela, eta horrek gaiztokeri bat egiteko momentuan atzera botatzen zaitzu, ez? Eta orduan, nik uste dut oso irakurketa ona egin genuen momentu horretan oso lagungarri izan zalako, ez? Arrasatek aldiz, olakorik ezin dago egin. Gu Oñati, gure kokapenak asko laguntzen digu, behintzat delitu mota horiek, kanpotik etortzen dan jentia barrura gaiztokeriak ero nolabait esateko egitera, pixkat atento ipintzen dituzte ez, eta orduan ez sartzen, kontrolatzen baitzuzu sarbide bixak. Eta horrek asko lagundu dau, Arrasatekin konparauta. Horra, aipatu duzu momentu batean Idoia, Ertzaintzarekin koordinatuta, eta hori ere galdetu nahi nizuen ez da, noiz Udaltzaingoak, noiz Ertzaintzak, noiz biak elkarrekin, ezeren arabera izaten da hori, ze egin behar, ze eskumen dituzue, zuetako bakoitzak, eta elkarrekin jardutea tokatzen den kasuetan, nola koordinatzen zarete? Bueno, lehenengo eta behin jendeak uler dezan gure funtzioak legalki ezarriak daude. Hau da, baditugu lege batzuk, lege organiko bat, gero Euskadiko polizilegeak, non ezartzen dituen gure funtzioak. Eta funtzio horietara dedikatu beharra daukagu, bai edo bai. Gero Ertzaintzarekin koordinazioak akordioen bitartez egiten die. Idatzizko akordio batzuk idazten die, udaltzaingo guztiek dagozkion demarkazioari dagokion komisaldegiarekin hartutako akordioen arabera, ez? Guk adibidez Debaurolako ertzainetxearekin egiten ditugu horrelako akordioak, eta akordio horietan bakoitzaren baliabide eta zen arabera hartzen die akordioak. Kasu hauetan bio joango gara, kasu honetan hauek bakarrik, kasu honetan hau egingo dugu eta zuek beste hau, eta den hori. Kompetentziak, eskumenak, berdina dira. Ertzaintzan daukan eskumen bakarra, Udaltzaingoak ez daukana, da orden publikoa. Hori da, bakarrik beraien eskumena. Gainontzeko guztiak guk ere badauzkagu. Eta horreik legez ezarrita dauz. Orduan, kompetentzia horreik naiz eta berdinak izan, askotan baliabideen arabera hitzarmenak sinatzen ditugu. Adibidez, Oñati oso herri txikisa da. 14 udaltzain dauzkagu. Eta orduan, 14 udaltzainekin oso zaila da konpetentzia guztiak aurrera eraman ahal izatea segurtasunakin. Eta nolabait herritarrei zerbitzu ona emoteko, ez? Orduan, hitzarmen horretan adibidez, Oñatin emakumeen aurkako biolentzia dela eta guk ez daukagu baliabiderik, ez dugu gauez lanik egiten. Orduan, sinatu genuen hitzarmen bat, nun konpetentzia hori, eskumen hori, Ertzaintzari dagokio. Orduan, emakume bat udaltzaingora baldin badator, guk lehengo arreta ematen dotzau. Lehengo arreta atenditzen dugu, bideratzen dotzau gizarte zerbitzutara, eta gero aldi berian, Ertzaintzakin harremaneta jartzen gara, eta Ertzaintzan eskutan lagatzen dugu. Nolabait, zerbitzu hon bat emuteko dauzkagun baliabidekin. Pixkat ekonomizatzeko aldetik, eta hori, beti helburu berdinakin. Zerbitzu ona ematia herritarrei, ez? Eta orduan, hitzarmen horri sinatzen ditugu.
Datuekin lotuta aipatu ditugu nolabait esatearren daturik berrienak, baina zuek urteak daramatzazue honetan, eta nola ikusten duzue ari dela aldatzen errealitatea? Zer nolako bilakaera dabil izaten? Bueno, zuzen bat urte daramatzazu. 23, 24 betetzeko, zuk 30... 30 urte. Bueno, a ber, ni pixka trajektoria aldetik, ni sartu nintzen, ni egon nintzen hemen Arrasaten hasi nintzen, udaltzain moduan, ontxe 31 urte. Hemen egon nintzen 13 urte udaltzain moduan, eta gero beste 6 bat urtero, egon nintzen 7 urte udaltzain moduan, eta 6 urte bat udaltzain lehen moduan, hau da, talde arduradun moduan. Eta gero daramatzat azkenengo 17ak, ja Oñatin ofizial ordea. Udaltzain buru moduan, ofizial ordea kategoriakin. Zer aldatu dan? Bueno, niretzat gehien aldatu izan dena da nolabait oso garantistak izan behar garela, ez? Bermatu egin behar ditugula herritarren eskubideak. Eta herritarren eskubide horrek bermatzeko lan asko ematen digu. Lan burokratiko handia ematen digu, ez? Baina aldi berean da guretzat askoz be hobe da hola jokatzia, ez? Nolabait dauzkagulako oso irizpide argixak ipinita, ez? Ematen dugu zerbitzu bat, baina ematen dugu zerbitzu bat berme guztiekin. Eta horrek nolabait afektatzen dau segurtasunari eta afektatzen dotza zerbitzu on bati, ez? Orduan, nik uste dut hortan asko handitu dela gure lana. Teknifikatu egin gara, oso teknikoki nik uste dut aurrerakada handia eman dugula udaltzaingoak. Hori pixka bat zuen perfilari lan egiteko moduari dagokionez, baina kaleetako errealitatea nola aldatu da? Suposatzen dut, ez dela gauza bera izango udaltzain buru izatea lehen duela dozena bat urte edo gehiago edo gaur egun, errealitatea bera ere aldatu egin da. Gizarte aldatzen den heinean eta norbaitek deskribatutako gizarte likido batetan lan egiten dugunez eta jendearekin lan egiten dugunez asko aldatu da kontua. 80. hamarkadan, 80, 2000, 2010, gizarte bat geneukan, orain beste bat daukagu. Multikulturalagoa, aniztasun handiagokoa, zehaztasun handietakoa, lehen igual orokorragoa zen, orain zehaztasunetara jo behar duzu askotan, eta horrek zaildu, komila tartean egiten da gure lana, baina beraztu be bai. Orduan horrek gu teknifikatzera eraman gaitu, Idoiak aipatu bezala, garantistagoak gara, lan asko egiten dugu horretan, zerbitzu on bat ematearen atzetik gabiz egunero, gure protokoloak egunero begiratzen, honek ez da funtzionatu, begiratu behar dugu zergaitik ez. Hor, nolabait esateko sukaldeko lana handi egin da azkeneko urteetan, eta hori nabari da gero kaleetan. Eta hor, nolabait esatearren berria ziberdelinkuentziaren fenomenoa, ez da, eta zuk emandako datuen arabera Oñatin Idoia nagusiki horiek dira, ez da, erregistratutako kasuak. Horretarako prestatuta, zaudete, prestatu zarete. Ez. Ez. Bi hau batera. Ez. Horiek espezialista batzuek eraman behar dituzte, gure baliabideak ez daukate horretarako posibilitaterik. Orduan, badaude gai asko, adibidez, Idoiak aipatutako indarkeria matxistarenak, ziberdelinkuentziak, atzerritarrekin zerikusia daukaten nolabaiteko delituak, delituia potenteak eta den hori espezialistek eraman behar dituzte. Guk egia da, lehenengo hartaketa beti egiten dugula. Baina horrek ez du esan nahi gero espezialistei bidaltzen ez dizkigunik. Nik askotan pentsatzen dut, ez? Beti badago olor, esaera zar bat esaten dauena, ez? Beti gaizkileak doiaz pasu bat, ez, gu baino aurretikan, ez? Nik uste dut, ziberdelinkuentziakin ez doiazela pausu bakarra. Doiaz, milaka pausu gu baino aurretikan. Ez gu bakarrik, ez? Udaltzaingoak, ertzantza, edozein polizia mota. Guztixen gainetik, nahiz eta aditua izan mundu horretan, beraiek doiaz, ez dakizen pausu aurretik. Orduan, oso zaila da. Eta gero kontutan hartu behar dugu askotan, delinkuentzia horretara dedikatzen den jendea ez duela zergaitik zure herrialdean bizi behar. Nigeria batean bizi daiteke, Filipinesetan, Txinan, Errusian, eta gu horretara arte ez gara iristen. Eta hemen, Zigor, Arrasateko kasuan, nolako kasuak izaten dituzuen nagusiki? Zer nolako delituak edo arau guztiak?
Nagusiki ziberdelinkuentziari dagokionez estafak die. Normalean zure baimenik gabe erabilitako kreditu txartelak dia gehien ematen dienak. Hau da, internetetik egindako erosketa baten ondorioz edo zu sartutako web orrialde baten ondorioz zure klabeak hartu dituztenak, eta gero batzutan ere askotan azten die poliki-poliki, igual 2 eurotako zea bat deskarga bat egiten, eta gero 1000-ara, 2000-ara edo gehiagora iristen die. Eta delitu presentzialei dagokienez, gehien bat? Gehienak eduki ditugunak azkeneko urtean, eta horrek asko kezkatu izan gaitu, izan die lesioak. Osea, lesioak asko igo dira. Ez da gehien eduki ditugunak, baina gehien igo dienak bai lesioak izan die. Eta askotan gaueko aisialdiarekin lotutakoak dira. Orduan, hor bai, azterketa bat egiten gabiz, aber zelan eman buelta guzti horri, eta ertzaintzarekin batera, baina gu be horretan lanean gaude bai. Lehen hasieran aipatu duzu, Arrasaten, datuek gora egin izan horretan, baduela zerikusia, herritarrek zuengana gero eta erraztasun gehiagorekin jo izanak. Ulertzen dut orduan, herritarrek eurengandik gertu sentitzen zaituztetela eta badakitela arau-hauste baten biktima edo lekuko izaten diren kasuetan nola jokatu behar duten? Nik uste dut baietz, guk azken finean oinati baten, oinati bat oso txikitsua da, oinatiko jentia, dauko referentzi moduan udaltzaingua, ze ertzaintzara adibidez joteko Bergararaino joan behar dira, ez? Orduan, hori da lehenengo pausua. Udaltzaingoa eta gero, herri txikisa izan da gu egunero egoten gara ikastetxetan, sarrera joterak egiten, patruiatzen dugu oinez kaletatik, oinezkoen kaletatik asko ibiltzen gara, eta horre laguntzen dau, jentia nolabait ezaguna gara, ez? Ez da, ez ditut ezagutzen, baina izenez eta dana ezagutzen gaituzte. Orduan horre konfiantza ematen dau. Eta konfiantza horretan be, gero edozein gauza kontatzeko momentuan, daukozu konfiantza guztia, barruan dauzkasun gauzatxo horreik botatzeko, ez? Eta nik uste dut erreferentzia bihurtu garela. Zeni adibidez, oinatin sartu nintzanean, euneko eunak salaketako, euneko eunak ertzaintzak jasotzen zauen Bergaran. Ni sartu nintzanean, esarri nauen salaketan departamentu, salaketa jasotzeko aukera hori oinatin, eta horrezkero, euneko isa 80 gu jasotzen dugu oinatin. Jentia dator gure gana erreferentzi moduan. Eta errespetatuak sentitzen zarete, nola ikusten duzue ikusten zaituztetela zuei? Ni baietz, pentsatzen dut, ni beti nabil nire ikuspuntutik eta herri txiki baten ikuspuntutik, seguruenez, zigorrek beste ikuspuntu bat eukiko dau, eta juten basa Gasteizera beste ikuspuntu desberdin bat eukiko dabie. Baina gu herri txiki baten gu oso errespetatua, baina errespetua irabazten da. Eta irabazten da gauzak poliki-poliki egiten, ondo egiten, eta gauzak berme guztisekin gauzak ondo egiten. Eta nik uste dut errespetu hori irabazita daukagula. Nik uste dut behintzat oinatin bide honian gabiltzala. Nik nire aldetik, nik bai esaten dut, Arrasateko herritarren gehiengoak bai errespetatzen gaituela, gertutasun hori, naiz eta udaltzaingo kopurua handixagoa izan, naiz eta gure zerbitzu handixagoa izan, kanpotik datorren jende asko izanik ere herrian be, bai erreferente bat jarraitzen dugula izaten, bai egia da gure gana asko jotzen dutela eta askotan galdetu egiten digute hau gertatu zait, ez dakit delitua dan edo ez zer egin behar dut, hori bai gertatzen da, askotan etortzen die galdera horien atzetik, baina badago sektore bat ez gaituenak errespetatzen edo oraindik ez duela uniformearekin zerikusia duten gauza askotan badaukala bere nolabaiteko bere talka, ez? Ikustea bakarrik dago herrian zehar dauzkagun akap pintadak edo bat hiru bat bi pintadoiek. Akap hori Ameriketatik datorren esaldi bat da, all cops are bastards, ez? Polizi guztiak sasikumeak dira, hori adierazten dago pintado horrek, eta izan ditugu gurekiko oldarko ibili direnak eta gurekiko nolabaiteko koakzioak eduki dituztenak. Azkeneko jaixetan eduki genuen kamiseta bat jartzen zuena munipa idiota. Olakoak ere eduki ditugu.
Gehiengoak errespetatzen gaituztela, bai, egisa da. Eta jendearen alde egiten dugula, bai. Baina batzutan guk ere kontziente izan behar dugu, batzutan jendeari ezesko ematen digula. Jendeari egin behar ez duenaren berri ematen digula, eta horrek askotan samindu egiten dauela jendea. Saiatzen gara alik eta era onenean egiten. Baina batzutan dena ezin da, ez? Baina egia da, badaukagula sektore hori, naiz eta gutxiengo bat izan, hori argi ere badaukagu. Segurtasunak gero eta kezka handiago eragiten du. Esango zenukete zuen figura gero eta beharrezkoagoa dela eta badaudela nahikoa bitarteko pixka bate segurtasunaren arazo horri aurre egiteko, ala gehiago beharko lirateke? Teknikari moduan ez esan behar dut, baina dena ekonomiaren aldekoa da eta dena oreka baten ondorio da, ez? Aipatu behar dut, adibidez, urtarrilaren batetik irailaren 30 arte, Arrasateko udaltzaingoak 4.032 interbentzio eduki dituela. 4.032, ez direla gutxi. Horietatik 3.187 okerrez baldin banago, 87, 180 asistentziala izan da. Horrek esan nahi dau jendeari laguntzen gaudela denbora guztian. Penalak 272 izan dira, eta segurtasunaren ingurukoak 500. 570 inguru horretan. Ezberdintasuna ikusten da. Jende gehiago behar dugula beti. Beti esango dutzugu, teknikari moduan, jende gehiago behar dugula, gauza gehiago nahi ditugulako, jendeari eman nahi diogun gure zerbitzua hobetze aldera beti, jendeari lagundu egin nahi zaiolako, jendea hobeto hartatu nahi dugulako, igual gure beharrak ere asetu beharrak ditugulako, zen ez da bakarrik kalean ikusten dana, sukaldeko lana ere egin behar da, ez? Barruan lan asko dauko, burokrazia badaukagu, idoiak aipaturiko bermeak mantendu egin behar ditugu, eta berme horiek nola egin behar dien esan behar zaio udaltzainari, eta guzti horrekin jende gehiago beti beharko da. Posibilitateak dagoena dago, ez? Nik Oñati aldetik oso desberdin da, Azken finean, lehen komentau dutena, gure kokapen geografikoak eta azkenian biztanleria baita. Azkenian Arrasatek dauzka 22.000 biztanle, gu dauzkagu 11.000 biztanle dala erdixa, eta zigorrek esan duen moduan hemen flotantero esaten dana, dauzkie beste 40.000 igual batzute. Biztanle, ez? Ez dauko zer ikusirik. Oñati batek, Arrasate batekin, ez? Jende gehiago, niri gustatuko jaten jende gehiago eukitzia, beste eskumen batzuk bere ganatzeko. Hau da, jente gehiago baldin badakazu, igual indarkerian aurkako, emakumen aurkako indarkeriarekin zerbait egin dezakegu, ez? Eta beste zerbitzu pixkat geixo eman, ez? Baina, zigorrek esan dauen moduan, ekonomia aldetik hori ezinezkoa da, eta guk gure estadistikak kontutan hartuta, ez dauko inungo oinarririk, ez? Gure 82,5 uste dut diela aktuazioetan, dana asistentzialak. Gentiai laguntzen, gentian deiai hartatzen, bastakit gaixo bat erori dala oetik eta altzatu beharra daukatela eta guri deitzen digute. Eta deitzen digutenian, mesedez patrulla bat bidali hemen daukagulako arazo bat pertsona batekin, asistentzialak, ez? Baina, karo, delituen aldetik guk ez daukagulako konparaketarik. Gure herrixa oso lasaixa da, zorionez. Eta heziketan edo zertan, iruditzen zaizue eragin daitekeela delitu kopuruak jeisteko eta segurtasuna areagotzeko? Heziketa esaten duzunean, nik uste dut heziketa izan bidala, baina maila askotarikoa. Dau bidezkuntza, adibidez, bidezkuntza oso garrantzitsua da. Ze hemen komentau duguz delitu mota batzuk, baina adibidez, alkoholan eraginez gidatziak delitu oso larria da. Orduan, bidezkuntza oso importantia da. Hezkuntza bizikidetza ikuspuntutik oso importantia da. Baita, nolabait esateko gizarte berri hori ez, danak elkarrekin lan egiteko hezkuntza behar dugu. Behar dugu hezkuntza mota desberdinetakoak, eta gero oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua hezkuntza berdintasun aldetik. Emakume eta gizonezkoen berdintasun aldetik. Eta gero oso garrantzitsua nik ikusten ditut hirigintza politikak.
Hirigintza politikak hiriak eta nolabait moldatzeko momentuan, argitasunakin, berdeak, garbiak. Hau da lan bat danok nolabait gure ekarpenak egin behar ditugula, ez da bakarrik sail batek. Eta bakoitzak ipintzen badugu bere eskutan dauen hezkuntza aldetik pixkatxo bat, nik uste dut delitu horreik jetxi, ez dakit baina mantenduko genituzkela. Jetxi, beste politika askok zer ikusi handia daukie, hortxe zigor eta ezbixok ezin dugu SB egin ez, baina nik uste dut oso importantia dela hirigintza aldetik, getuak be ez sortzia, inun. Jatorri bereko pertsonak elkarrekin danak bateratzia horrek niretzat arazoak sortzen ditu, eta orduan politika guzti horreik nolabait elkarlanez mantenduko genuke gaur egun dauzkagun gutxienez delituak, eta ez gora egin. Bai, azkenean polizi mailan egin daiteken lana egiten ari gara, gehiago egin daitekela, hobeto egin daitekela, denok daukagu kritika konstruktiboak onartzeko eta hobetzeko intentzioa, ez? Baina egia da Idoiak dioena. Gizartearen gaitza, edo nolabait deitu dakigugen bat izanik, ezin da departamentu bakar baten esku egon. Hirigintzak dauko oso maila handi batean ardura, gizarte zerbitzuek bebai, hezkuntza politikak, ikastolek, denok daukagu, ez? Eta azkenean horrek baldintzatzen gaitu gure lanean eta denon onurarako egin behar izate horrek. Zigor Andino eta Idoia Lazpita, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagaitik.